Jaten duguna, baino gehiago gara. Hori da gure gaurko gonbidatuaren leloetako bat. Nutrizioaz, lodifobiaz eta dietetaz hitz egingo dugu beste gauza guztien artean. Mai Etxeberria nutrizionistarekin egongo gara berehalaxe platoan. Kaixo lagunak, eguerdion eta Mai Etxeberria, ongi etorri, zer moduz? Eskerrik asko, oso ondo. Ondo, giro erraze, ondartzetik etorri zea, oge osoaz? Gero. Oain goxo. Oain goxo, zerbait jan, da gero ondartzara, ezin hobe. Bueno, Mai, nutrizionista zea, eta ez dakit, gaur egun hainbeste dieta ditugu, baina ez dakit, gauza asko betu behar ditula usted, ezta? Gauza asko, bai. Bueno, guantxe harituko gea horren arira, eta ingo deuna da, hemen gaina vegana zea, ezta? Baitare. Ba, ingo deu hemen patetxo bat piperrekin, gero tofua zukaldatu hemen irinitatik eta pasata, eta gero hemen bai esne pixkat erabiliko deu ez dakit hanka sartu deten edo ez? Bueno, zue janda listo. Venga, kuke emango jo borrei. Bueno, ingo deuna da asko ikasi eta sukaldianin. Ibiltze zea sukaldian? Asko. Asko? Gusta ez gaina. Ba, orduan ikasi ingo dugu bai. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta Mai, garatuko izut pausu errezetakin nundik noa ibiliko gehan, bale? Bueno, hemen esan deun bezala patetxo bat ingo deu, piper gorrillana, ingo deuna da zuritu, baratzuri ale batzukin ondo gorritu sartainan, eta behin hori listo dakaunean, bertara botako deu txorixeruan mamila, botako deu pipermin pixkat, eta gero, zutatik kanpo, jarriko jo ogi mamila, komino pixkat, eta hemen ospina dakau, bale? Modena kasu hontan. Eta hori ingo deuna da gero birrindu, patetxo bat prestatu, eta izango da gure plateran oinarria. Bale, horren gainean botako jo intxaur pixkat raiatuta o pusketakin da, eta gero jarriko deu tofu pusketa batzuk ingoituguna da. Marinatu, hemen dakau oloedarila, soja eta artoirina. Masatxo bat ingo deu, tempura bat izango basan bezala, tempura hortan sartuko deu pusketetan tofua, eta gero hori prejitu ingo deu, eta gure pate honen gainean jarriko deu. Hoi izango da, aurrenengo platerra, bale? Gero ingo deu, albertxiko hauekin, marmelada bat. Ingo deuna da, garbitu, nola ez, ezurratea, zutan jarriko deu azukre eta vainilla darrakin, botako jo laranjan zukua eta raeura pixkat, eta hemen dakau kafian likoria. Baita ere botako jo, murrizten utziko deu, eta hori ingo deu. Ez deu birrinduko, nahi pusketa batzu topatzia marmeladan bertan, baina gero freskagarri gisa botako dio menta osto pixka txikituta, eta hola, freskagarrio gelditukoa. Eta hori, lagungarri jarriko diona da hemen dakau azukria, dakau gazta krema, dakau esne gaina, eta hemen dakau pistatxuan pralinia. Ingo deu nasketa bat, mangatxo batian sartu, eta gure marmeladan gainean, pixka botako jau gure platerai. Zuri aiez, bale? Bueno, eta ingo deuna da, martxan jarri, eta aldi berian mingaina eman berdio, ados? Perfecto. Bueno, lagunduko jazu, behitu. Hemen, albertxiko hau txikitzen, ingo zuna da, ezurragatea eta lauki txikitan ingo deu, eta gero azukrekin martxan jarriko deu, bale? Eta ni piperra garbitzen hasiko naiz, eta batzu jake bai, eta hola dana martxan jarriko deu. Oso no. Ondo? Bai. Bueno, zemuz jaten deu, zemuz agabiltza, genealian. Gaizki da hitza, ez da? Gaizki da hitza. Bai, teorian asko dakigu, baina gero hanka sartzen deu gehiago, ze? Teorian asko dakigu, baina hortaz aparte esango nuke informazio gehiagi daola gaur egun gizartian. Ta ordun nahi deuna bilatzen deu, ez da? Bai, eta ordun nola ikuspegi kritikoa ez deun garatuta ukitzen normalian, bueno, informazio batzuk ez dira egokiak, eta informazio gehiagioteak iten duna da desinformatzia. Ados. Eta informazio gehiagi hori, zer da hori? Gure sare sozialak, internet, ez dakita inbeste revista, inbeste gauza, azkenian dano dakigu danetik, baina nastuta gabiltza, ez da? Bai, nik uste hori alde batetikan ona izan da, ze lortu da, informazioaren demokratizatze bat kakotxen artean,
Baino, gero eskeztak izuzen ikasoin. Ze bat igual nutrizionista da, eta bestia ez da nutrizionista, baino nutrizioan inguruan itzaiteizu, eta bestia meikua da, baino nutrizioan inguruan itzaiteizu, eta bestia psikologua. Eta azken egin kaso, zuri komeni zaizu nahi, baina ez honen nahi. Karo. Nere hola urrezko legea da, baten batek esate bau, hau ona da mundu guztiantzako, ojo. Oiekin, ojo. Ojo, que está haciendo dinero. Bai, seguru. Casi la mar, Bai, ze azkenian pertsona bakoitzak behar diferentia dazka. Orduan ezin dezu sinistu gauza bat. Danontzako ona dana, ezta? Gauza bada esatia, berdurak ona diala, por supuesto. Baina esate baizu, jatia afaltzeko atxaldeko 6tan albertxikuak eta bintxaur, ona da, edo ez. Segun zenentzako, ezta? Eta orduan, noa behitu behar deu, zein behar deu, zertan da ona hor pixka despistatuta dudakin noa joan behar du? Nik ustet, batetik landu behar degula ikuspegi kritikoa, ez? Osea, ikasi behar dugu, logika bat planteatzen, ez? Da, erreferente oso onak dazkau gure gazteon belaunaldian aiton amon asko hendi biziri daude. Orduan, hoie dia erreferente mundialak, bai jasangarritasune beira, bai elikagaien aprobetxamentua, bai garaikotasuna, hoie inbertzai kaso. Ez nutrizionista eta ez ezer. Nere eta hor malaletxen jartzea. Zeratik, ni hain beste urtian, telebistan esaten gixatu inbiardala, barazki jan berdiala, ez dakize jan berdela, eta guen, YouTuber honek hau esan ditelako, ara ikasu iten, ez da? Bai, hola xagabiltza. Eta esategu hori, inberdula askotan atzea pausu bat, ez da? Eta betiko jaki jan, eta gixatu, eta goiara asko eman, ez da? Bai, oso gutxi emate zaio, gero ez da gutxio. Hori ere gertatzea askotan lekalek eta babarrunak, babatxikik, zenbat utzi da hori konsumitzen? Bai, azkeneko gomendion arabera, denetikan jaten duen pertsona batek janberko lituzke hastian 4 aldiz lekaliak. Eta aztezea galdetzen da inork ez ditu jaten hastian 4 aldiz. Eta orduan, bain bihar deuna da, ze gehiago zukaldatu, o amonan etxea gehiago eta junta perrakin, o zein bihar deu, Nik ustetin behar deula simplifikatu. Osea, nolabait, ez, amona oso ondo dago, baino pertsona heldu ez dela ere ikasi behar deu gure burua kestionatzen, ez da? Orduan, igual oia espresik ez baldin makaztu, ez dakit, erosi kontxerroako lekaliak. Ez errez jatea baina hoia izango, edo. Claro. Eta adibidez, zuretzako, zer da ondo jatia? Zehazki ondo jatia? Niretzat ondo jatiak faktore askoren batuketa bat, da edo, batuketa bat osatzen du. Batetikan, gorputzaren beharrei erantzun inbertzaio, ze gorputzak behar batzuk ditu eta horri erantzun inbertzaio, eta hori argi dago. Baina hortaz aparte plazerretik euki behar du, elikadura badalako disfrutea eta egunean behin baino gehiotan iten deuna, eta sufritzeko ez gaude, bestelaren nahiko sufrimentu badago. Bai, ez igual arazo mentalak etortzen zaizkigu, ez da? Claro. Igual okerrago, okerrago ez, baina bat dijoa zela, ez da? Bai, erlazionatuta dago azken. Orduan da, oreka bat topatzea disfrutiaren eta ongizate fisiko eta mental horren artean. Ez da la erresa, baina bueno. Ez da erresa, ez. Eta orduan, zertan iteu jendiak kalte gehiena, o zertan despistatzen gea? Jendiak jarraitzen dula dietak iten nik ustet. Dietan kontra zaudezu, ez da? Ni dietan kontra nao. Zerren alde zaude, zein behar deu? Zein behar deu? Jakin izan jakingo banu igualen nintzake ongo. Baina, ez dakit, nik ustet, hasi behar deula gehiago gorputzai entzuten. Ze bizika, gorputzetik deskonektatuta, eta orduan jendean ere gana iristen danean askotan, iristen da 5-6 zazpi dieta inda, ja, ez dakila noiz dakan gozia, noiz da beteta, zer dan ona, zer dan txarra, eta orduan pixkat oinarrira bueltatzeko laguntza eske edo etortzen da, ez? Orduan, oinarrira bueltatu behar deu, bai. Ni hori bat etorri izan dietista bat esate zigula gutxinez 7 motako ze daudela, ez da? Eta benetakoa bat dala. Askotan batzut dia, ansiedadia, egonezinak, edo aspertzen nahi zehala, eta azkenian dana jakin kudeatzen dugu. Bai, alaren nahi peligroso irutzait goze tipoak banatzea, ze azkenian, adibidez, oain oso modan daun, elikadura emozionala, ez, urdurio, triste edo aspertuta zaudelako jatia, bada nolabait zerbait evolutiboa, ez? Gu txikia geanian da, amaren bularra... Ondo esate batea eramateizu, ez da? Hori da, gu amaren bularra hartzen nahi geanian, guk ez dugu bularra hartzen bakarri gozia da kaunean, ez? Beldurra da kaunean ere, hori da. Hori da, orduan, elikagaiekin ere hori topatzen dugu, eta hori ere zilegi da. Arazua zein da, jende askoren tresna bakarra dala, emozioa gestionatzeko. Eta zure tresna bakarra janaria baldin bada, kasu hortan, igual terapia batea jun, eta landu hori, eta topatu erramenta gehiago. Baina bakarra ez dan bitartean, gure parte da baita ere. Hala da.
Eta, bueno, eta beste dieta horiek esaten duna baraualdiak, bakarrik guraean, ez dakizen bat eunian, gero ez dakize, zer diozu hori guztiataz. Bueno, nik uste, olako dietekin gertatzen dena da, derrepente kriston fama hartzeute, eta mundu guztia hasten da hori iten. Modak dira. Modak dira. Eta zeatik hasten da hori iten, ez? Jendeak dietetan ze bilatzen du, argaltzea. Argaltzea. Ez osasuna, ez ongizatea, ez hemen bilatzen dena da argaltzea, orduan. Bai, ondo da, igual, bihotzerria kasu, bat dieta bat itzezu bihotzerri hori kentzeko, ez da? Hori da, zure ongizate hori. Baina ez itxura, indartxu balin bazaude, itxura ez diguain beste importa biar, ez da? Claro, bai, ze azkenean ohiturak, ohiturak dira, independientemente de gorputzaren tamaina edo itxura edo. Baina bai, blokeatzea olako, benga, oain barau haingo deu, edo oain mundu guztiak inber du, oain dieta keto ere supermodan dago. Zertan datzak dieta ketoetan adibidez ez dira jaten karbohidratoak, orduan ez dira jaten zerealak, ez da jaten ogirik, ez da jaten frutarik, ez da jaten lekalerik. Oso dieta murriztaileak dira. Eta zein behar dut, eta jende horrek zerrekin hartu indarra? Proteina eta grasa bakarrik jaten. Proteina eta grasa. Orduan, klaro, dieta tipo, funtzio batekin sortu zen dieta bat da, gero beste funtzio batzutara eraman dana. Bai. Eta nik ustet olako gauzak, zure oreka mentala ondo baldin badago, ni ez naiz oso defendatzailea, baino desorekatu zaitzakete ze oso murriztaileak dira. Azkenen, sozializatzeko momentuan ere, ezin ez du ezer jan. Ezer, ez? Orduan olako eta barauakin berdina, ez? Mundu guztiak aldizkako baraua. Baditu bere onurak, ez? Ta zerbaitegatik jartzen da modan, eta ez da gaur egungo kontua. Baina, ni tanto ni tampoco esaten dana. Baina kontuz inbiardia, ez da? Eta gaigu gaina, inbiardiana da esperto baten onduan, da bere aholkoekin, ez da? Bai, hori da, azte zaiguna. Egia da baitare, hemen lantza bat botakoet jendean alde, elikadura arloko profesionalik ez dagoela osasun gintza publikoan, orduan privilegio bat izaten jarraitzen du, eta mundu guztiak ezin du ordaindu. Baino, Baina kontuz, bai. Eta, Magi, automurrizketa horiek, gero arazoak ekarditazke, ez da? Bai, ze azkenian, elikaduraz, uste dugu asko dakigula denok jaten deulako egunero, baino, igual ezakizu zure gorputzak ze behar ditun, ez? Eta plazo luzera edo erdi mailakora, arriskutxoa izan daiteke, ze igual falta zaizu vitaminaren bat, mineralen bat, nutrienteren bat, eta bi egunetan ez jateagatik ez zer gertatuko, baina zerbait luzeagoa baldin bada, osasun erazoak etorri daitezke, orduan kontuz ibili behar da. Eta orduan, garrantzitsuena, esperto baten ahun, edo igual analizi batzukin, baju balin bazaude, eta jakiteko, igual anemia pixka dakazu, o vitamina falta, edo eta horren bilakun bihargia, ez da? Bai, oreka hori topatzea, egia da baita ere gaur egun lurrak gerozta pobreagoak dian, ez elikagaiak ere gerozta nutrientetan pobreagoak diala, baina, hori kontuan hartuta, eta gure esku hori ez dagonez, kontziente izatea bintzat. Hori beti izan dezatik, askotan, igual dieta batzutan, esan die, tomatia, entxalada, eta xerra hartu behar detela, eta ze xerra, ze tomate, hori da beste bai. Hori beste historia da, nik usten dut, udako tomatear batek ezin dizula elikatu neguko plastiko gorri borobil batek bezala, ez da? Bai, efektibamente, hori da beste... Bai, eta hori adibidez ez da lantzen. Elikagai tipoa, baita ere, jendeak daukan egoera ekonomikoagatikan, juten dalako orokorrean supermerkatutara, eta barra. Eta erosketa leku berdinanin, da horren asegi aurrea, ez da? Orduan, beiratzei eula gehiago poltsikuai, kalidadea baino. Dudik gabe, eta azkenian nik ikusten dut hor, askotan, kalidadea behitzen badio, pixka gehiago kostatzen zaigu, baina nutrientek sartzen egea gure gorputzea, elikatzen egea, ez betetzen, tripa, baizik eta elikatzen, ez da? Bai, eta azkenen inbertsioa dala elikadura, osasunean zuzenean eragiteulako, ez? Aurreko batean komentatzen zeaten, ez naiz datu zehatzekin goatzen, baina garai batean soldataren ustetila erdia bideratzezala elikadurara, eta gaur egun usteuneko 15. Orduan, prioridadeak aldatu dira, ez dakat dirua ez dakitzer erosteko, baina dakazu dirua hastian 3 aldiz poteatzea ateratzeko, ez? Orduan, ez hori epaituko, baina ez esan ez dakazula, Honei urtanto bat botako jot, erresago urtutzeko, eta ez karamelua ez peatzeko gehiagi. Urtanto bat bota, izerditan hasteko frutua, eta, gero ja, ez zaigu beste peatuko. Ingo etena da, behitu, hemen bota berdiuna da ere bai, vainilla honen, mamilla. Bakizu ateatzen hoi? Erditik iriki, eta gero lamana hola pasa, eta behar eta botako jo. Ditze zailo, vainillan kabiarra, nola bolita txiki dian, eta zapore mordo bat emateun, egia esan, erabiliko dugu hori, gure marmeladei zapore emateko. Hemen, ingo deuna da, baratzuria pixka gorritu,
eta pixka gorritzen danean, piperra pusketetan, bertara botakoet. Baina lehen da bizi jungo gea, erreportai bat ikustea. Ados? Perfecto. Ondo irutzen zaizu? Ba ikusiko zue, kalea jungea, ea jendek zer dieta, ze usteun, ze gauza, ze astak eriteitugun, eta ikusiko zue. A ber, ikusiko dugu, ze zatun jende. Guazen kalea. Dietarik egin duzu inoiz? Bai, dietak batzuk egin ditut. Zeintzuk egin dituzu? Bizkat likidoen dietak. Astean behin egun bat hartzen duzu nahi duzuna eta beti likidoa jaten egun horretan. Ezer solidoak. Barruko organoak eta garbitza pixkat. Eta ze dieta indozu? Bueno, ni dietak inditut, baina gero ebakuntza dakat ere inda. Indala urte batzuk hasi nintzen, nutrizionista bat egin, da hori pixo apur bat galtziarren, da futbolian da kirolan hobetziarren, da holan. Gozerik enean pasa bapez, eta nire esperientzixe ona izen da. Ondiok berakin ikasin itxun pautak da horrek segitza itxut. Dieta bat segiru ez, baina elikadura kontuak zaindu, bai, bastante. Fruta asko jaten dut, ustot garrantzitsua dela, eta berdura kontuetan taulan be bai. Dieta jarraitzea bai, baina gero bai oso garrantzitsua ikustot kirola Hortu kirola itxea dozun bitartien be bai dieta hori segirutia. Ez bakarrik dietan zentrau eta besti alde batera utzi. Segura ez dut inditek. Bai, inoiz egin dut dietaren bat. Eta batez be jakitzeko zelan nola elikatu ondo. Kirola nahiko txo egiten dut, eta gero batzutan kantzauta sentitzen nintzen, eta horregatik erabaki nuen dietista batera joatia, jakitzeko apur bat nola elikatu beste barik. Ez inoiz dietarik. Nik ere ez dut inoiz. Saiatu bai. Saiatu, zergatik? Azkenean estereotipoak eta gainera adin honetan bultzatzen zaitxue, pilo bat. Orduan igual inoiz nutrizionistara juten saiatu bai, hasi baina gero denporiak inile batzuk eta gero labaitzen dozu. Eta horrek dieta milagro edo esaten diebenak, horrek esautza itxuzu? Bai, inoiz entzun dut, dukan famosu da izen sana, da. Gero ez da belaztako balixoz, zuk habitu honak espaitxuzu harten egunien zier da biztan zier segiduteko, hilebeteko dieta batek, gero ez dut ezetako balixoko. Daude batzuk dira bastante kaltegarriak, adibidez, la dieta keto eta holan, que izan zen superfamatua, niri iruditzen jata bastante kaltegarria gorputzaren txako. Herbalife edo lakon bat, no? Bati duena, o Herbalife edo, ez da izan da. Izan da XLS edo, lako, gero pastilla bebai argaltzeko. Zer eritzi daukazu horren inguruan? Lotzagarrixa. Nire iruditzen jata lotzagarrixa. Nik uste dut ondo likau behar dela. Fotolau egon edo argalau egon, berdin da. Nahiz da argal egon, horrek ez da besan nahi zu osasuntxuo zauzela edo beste bat fotolaua dagoena txartu dagoela. Badaki entzun dut baino. Oie, balio debe hilebete baterako, gero ja atzen dozu hori eta beste zen bat. Honena da urte guztia, pizka zaindu norbea eta jazta. Guri bekirolian, ukidegun nutrizionista bat edo txarra bat ematera torri sana eta zantzosku nolako gauzak ez jarraitzeko azkenian ez dutela zetarako balio. Kasuik ez diot iten, hori. Ez dut sinisten bapiz, Zer ba? Olakuetaz. Gero interneten bai asko agertzen dira olakoak, baina esan dutena limoia urakin eran horre zengo dutzu. Ez dut sinisten asko nik egizazaten motzut. Ez dauz, milagros, ni elurdez esaten dute moruan. Ai, ama, kaleko launak, egia esan, teoria ondo dakiu gutxi gora beraia danok, ez da? Bai, nozio orokorrak behintzat argi daude, baina gero ez dakitzen pasatzean praktikarako bidean. Despistatu itegala, ai, ama. Hemen piperra jarrituko martxan, eta hemen ikusi zue, bainilian kabiarra esan deuna, hemen jarri deu martxan, Hau, listo dak, hau, bideratzen. Hemen txutziko deu, eta egia esan, ikusten dutenanik asko dakiula gaina danok, ez da? Hoi askotan gertatzea guain bai, mekanikoan ajutezea, eta iaiazuk esplikatzea jozu nola inbiarrazun, hainbeste YouTube eta hainbeste zea, dakiu danok daneti dakiu, ez da? Bai, eske janariak ingertatzena da, egunero jate deudenok. Ja. Ordun sentitzegea zilegitasunakin jakingo bagenu ez dela itzaiteko. Hala da. Bai. Eta inberko genuen, espertotan kasoin, eta gorputza ikasoin garrantzitsua, ez da? Baitare. Gero esaten dana, gero hor bi neska zeundena neskatxak garbi izan due,
loditasuna, gordofobia. Emateu, lodi balin bagaude ez gaudela sanu, baina ez da egila, ez da? Hombre, pasata balin bagaude, o igual ja kiloa soberan balin bazkazu, bai, baina pixka potxolite dotia sano da, bai, leheno garai baten sanoa gola ibiotzen zian, ez da? Ez que, claro, hori da, referentzia estetikoak aldatzen jundia historian zehar, ez? Garai batean gizena zeona zan, jate, bueno, gizena edo, jatezun seinale, orduan aberatxea zan. Ta txurilla bali mazinan bai, ez da? Hori da, eta aldiz argala gaizki ikusia zehon zezan, ba, bueno, justu bizitzeko zekana. Claro, orduan, hori ere aldatzen junda historian zehar, eta gaur egun referentzia dia oso argala dian pertsonak. Baina indeu vuelta, eman tortilla, iniarren izo berez, ez da? Claro, estremuak beti izango dira txarrak, baina hemen importantia da, osasunai behiratuta, nire kasuan, nire lanbidagatik ala behiratzea hotelako, osasunai behiratuta, osasuntxu egotea edo ohitura osasuntxuak eukitzea, ez? Eta ohitura osasuntxuak eukita, egon zaitezke gizena, eta jendeari hori ez zaio buruan sartzen, ez da? Bai, zen lotzen dugu gizentasuna osasun faltarekin, eta hori zaio salutismoa, ez? Hitz egitea, gaina da goitik, ez? Paternalismotik bezala, ez du gizena zaude, eta nik zuri esaten dizut, ez azkazula ohitura honak. Inongo ideaik eukigabe nola bizidan pertsona hori, ez? Orduan, arriskutsua da, ze azkenean, horrek zapalkuntza batera egiten du. Egia esan, gaur egun bai daude igual kirolari batzuk ikustezuna zein dartxu dauden, zein muskulotxu zehaztea, eta kiro gibelak, giltzurrunak, kakaiteko eta txixiteko arazuak, ez da? Hori, eta itxuraz dago, herriko honena. Ez que, klaro, hori da bestea, ez? Kirola noski dala ona muitzea, ze gizakiak gea, eta evolutiboki muitu gea, eta muitzen jarraitu behar dugu. Barkatu, haitxo, guain jarraituko zuen, lanian jarraituko zuta horrena, bale? Ingozuna da, naztu, artoirina, oloedariakin, sojakin, ingozu, tempurantzeko bat, esan mangoizu boltxo bat, eta irina jun pixkanak botatzen, testura poli bat hartu duteko, eta gero botako jo hau pusketetan, bale? Honekin astuko eta kutxari badago? Goiara bat emangoizu, bai, oso ondo. Bai. Tori, hemen dakazu, eta guen jarraitu, gordofobiakin eta historionekin. Hori, kirolan munduakin, gertatzen dana dala, sinestarazi digutela, eliteko kirolariak pertsona osasuntxoak diala, eta spoiler ez. Osea, eliteko kirola ez da osasuntxoa, gorputzarentzat kriston paliza da, eta kriston astakeriak iten dira, baino, nola kirola dan, ona, ez. Hoi da, ona da, laranja, baina ezin dituzu zazpineun laranja jan eunian, ez da? Claro. Berdina, pixkat, ez da? Bai, pixkat berdina, osea, topatu behar da bala oreka bat, ez? Eta gaina asko gertatzean da, igual, bani, guain, oita mesortu urte azka, baina berrogeita marrutekin azteala jendia gaina kiroloiek iten, eta zu gorputza pixkat gaztetatekin inbiartzaizu, ez da? Gero jata gerriko minak, azteia lepoko minak, elikadura aparte, gorputza izorratzen aztea, ez da? Bela una gaztatzen, bestia. Bai, eta gaina, modak egoten dira hor dietekin bezala, eta bain mundu guztiak badirudi crossfita inbardula. Bai. Bueno, crossfita ere impactu altuko kirol bada, orduan, igual hasi beste kirol suabego batetik, Bai. Hasi soka saltuan. Adibidez, o bizikletan, edo yoga, edo dantza. Hoi aita izan dit, guga, kirol, aztezea edabetan sartzen, ez dezula ber kirola, bihar dezu movimentua. Eta inber dezu ariketak. Ez, bestean nik gaina beti indet, patinetia, futbola, surfa, beti, txorkatila gaizki, gerriko mina, lepua okertu ondarran kontra, eta zatezu, ama, kirolein baino neurri jane bai, ez da? Bai, eta kirola eta ez dala bakarrik pesak altxatzea jutea gimnasiora, ez, eta gaur egun badago moda hori, eta topatu, ze bai, kirola behar dugu denok, edo muitu behar dugu denok, topatu gustatzen zaizun zerbait, ez badaizu gustatzen, etzea konstantea izango. Orduan, plazerretikita ere garrantzitsua da. Daude, 35.000 kirol tipo. Orduan, jun probatzen. Ez atxinisten, bat behar ez zaizuni gustatuko. Bale, baina hori adidez, guain elikadura salto inda, hainbeste kasu inberdi hori bai gustatzen zaigu nahi, o batzutan pixkat esportu pixkatin behar deu jaten eta ohitura onak hartzeko. Claro, dependen undi ganto zen. Gure hau zapaia ongo da ohituta sabore batzutara. Claro, ohituta dagona, egunean ez dakizen bat azukre jatea, frutan saborea xexuen gozaio. Orduan, inbar dugu reedukatu gure osa, edo ohituta dagona, egunero, ez dakit, makarriak tomatiakin jatea, gero jartzizkiozu azelga batzuk eta noski, ez zaio gustatzen. Ez, orduan, noski plazerretikin behar da, baino, ikasiz, ez, priorizatuz elikagai, barazkiak, frutak, lekaliak, frutu lehorrak,
denboak zuzentzeigu hori bai, nik adibidez kontuatzen naiz, gaztetan oso azukresalea gehala, edari gozuak askoz gehiago gustatzen zaizkigula, gero, edadia sartzen jutezean bezala, azte zaizkizu gustatzen bai, edari garratzaguak, janari garratzaguak, kafea azukre gutxi aztezea botatzen. Ez dakit ze puntutaino dan edadian kontua eta ze puntutaino dan etxetik jaso dezuna. Ez? Ja. Ze, klaro, umia da eta gaur umien menua eta makarriak eta xolomua. Ja. Ta karo, geho jartzi duzu ume horri ensalada bat eskarolakin eta ume horri etzaio gustatzen. Ta karo, beti oitu duzu makarria jatea, orduan. Ja. Ez dakit baita ere ze puntutaino helduok eiten degun hor zerbait gaizki. Ja, ulertzen dizut. Bai, beti esan duek gozua gustatzen zaigula, titiko esnia oso gozua dalako eta hortikan gatozelako, ez da? Eta umei beti gustatzen zaiola, baino gozo puntua puntu bat arte, ez da? Claro, gauza bada mango baten gozotasuna, eta bestia da, ez dakit, kruasan baten gozotasuna, eta ez daukat ezer ikusirik. Orduan... Indiar da ondo kudeatu. Bai. Bueno, hemen ingoetena da, behitu, laranjain diotena da, gajo guztik atea, hemen azal barruko horiek utzi ditugu, botako jozuko pixkat, eta ingoetena da, hau puskatu eta barroa sartu. Zemoz dijo hau, Joseba? Ondo dijoa, baino harrapatuko izu igual dena, Venga, dena barroa. Bai, bota dena, geho pusketa prestatu, eta barroa bota baita ere. Orduan, igual, nera bezaruan jarri behar du pixka gure fokua, Geho, hau zapaioiek eta txukunago guteko gorak adijoa zen enean. Bai, nik uste hor, umetatik landu berdala elikadurana, ez? Ze askotan, edo etxe askotan behintzat, ez? Lehen danak batea jatezuen etxean, eta etxe askotan banatzen dia oain otorduak, eta hori arriskutxo izan lehik ez, jolin, etxean dazkazu erreferente ikaundienak. Eta gaina omen nahi duen gurasuk iteguena. Claro. Eta zuk egiten behar zut behai, makarroia jarri eta geho zu ez dakize, errez jango be, ondo beteko tripa esaten duen bezala, baina igual ez ditu hartu behar dituen nutriente danak, ez da? Bai. Eta ni hori nahizeko loinazek erakutsi zen. Zantzin, Joseba, zuk inbierdezuna da, afaldu eta bazkaldu umekin batea berdina. Berdina. Zu jatezuna behai ejan berdue. Eta orduan behai gehoitu iten dia. Zatea, zu mingaina saltzan baldin bakazu, behai mingaina saltzan, jango gue. Bai, eta hoitze baituzu, behai jartzea xolomua mingainan partez. Bai, geho ez duen nahiko mingaina, geho 10 urte da askat, aia behan du. Ja behan du, ez da? Hau ze moztu, berda, dadotan? Bai, laukitan xaflatan bezala moztu. Eta geho pregitu ingo deu. Osea, oso ondo dijoa. Betu hemen piperrake, ze fundamentu hartzen nahi dian, Eta hemen guain botako etena da. Tomate murriztua. Vale, oso ondo. Baita ere botako jet, ospin txorrota bat, geharra hola, fundamentu egitzeko. Botako jo, pipermintanto bat. Vale, oso ondo. Eta kuminu pixkat. Venga, eta gero, birrintzen detenian, 20 botako jot, zutatik kanpoia. Vale, hau listo. Eta honek jarra itxura hartu una. Aia, ama. Betikua, hemen bi arrota pregitu jarri, zuk ez. Zuze jarriko zenun hemen. Tofu pusketa batzuk ez da. Adibidez. Ona. Bueno, bagoaz hemen txirrik itxarraka. Esan bezala, betu marmeladak 6 itxura hartu digun. Hemen, guain, dena ondo murriztik gore bai. Esan deun kafein likoria botako jot. Venga, dana botako jo. Hola, sustantzi jaukitzeko. Eta hain behar deuna da, hau murrizten utzi. Hemen piperrake pixka gehiago egiten utzi, geho 20.000 sartuko jo, birrinduko deu eta 20.000 sartuko jo berbau, loitasuna berbau, bestela hola sentzuko dugu, Zer musua zorrekin? Ondo. Ezin, abila zea labanak inegila esan dezu zukalden hiltzen zela eta notatzen da, tita itezu dana. Ondo. Bueno, tofu asko erabiltzalde zuzuk. Bai, deixente. Erreportai badakau hain, guki ekogunea eta indigue 3 eratara tofua. Zoragarri, ikasteko. Zioz ikasten du, guazen bertara. Kaixo Joseba, Tolosan gaude eta ni Miriam naiz Gukieko egunetik. Gukieko egunean sukaldaritza vegano ikastaroak ematen ditugu eta baita ere catering zerbitzua mota guztitakoak. Gaurkoan tofua erabiltzen erakutsiko dizuegu eta 3 plater desberdin sukaldatuko ditugu. Guk tofuakin lan egiteko garaien, leka bat denez, egosi egiten dugu. Bai, eta hola digestibogoa izango da. Orduan hemen daukagu tofua egosita, soiu salsa pixka batekin eta konbuarekin.
prestatuta daukagu kix bat. Lotxatu dugu, tipula pixka bat, batxuria, espinakak edo nahi dezuten berdura erabilitzea daukazute, birrindu dugu tofua, olio eta soja esne pixka batekin eta sukaldatu. Eta ja prest egongo litzateke kixa egiteko. Bai? Rezipiente bat hartuko genuke, hau bete eta labean bukatu egiten. Labea aldez aurretikan berotzen jarri dugu, 180 graduta, eta hau gutxi gora bera, ordu laurden batean egina egongo zen. Eta hau hotzean eta beroan jan daiteke. Bigarren errezeta egiteko, tofua ja aldez aurretikan egosita daukagu eta mazeratzen jarri dugu. Gutxi gora bera pare bat ordu, olio, salsa de soja eta gero nahi ditugun espeziekin. Ni gaurkoan albaka bota dut, kurkuma pixka bat, kurria, eta orain jarriko dugu plantxan. Hau izan daiteke bigarren plater bat. Salada batekin edo barazki batzukin ondoan, goxo-goxoa. Hirugarren prestaketa tofu brotxetak izango dira, tofua marinatua, aldez aurretikan daukaguna, zenbait barazkiekin, garaian eta lekuko barazkiekin. Orduan hartuko dugu tofu bat. Umeei asko gustatzen zaien errezeta bada, erresa eta beraiek gai egitekoa. Eta hemen ditugu, Joseba, tofuarekin prestatutako 3 platerrak. Kixa, tofua plantxan eta barazki eta tofu brotxetak. Urrengo arte eta honekin. Ona, Miriam, eskerrik asko egia esan ze 3 aukera mandizkigun, ze desberdinak, eta zen baliagarria. Bai, probatu inbiako ja, bai. Guk dana hemen sartu dugu, pusketa bagoen gogoak ingelitu neskampuan ez diazula utzi. Ez, bueno, eskerrik asko, ze itxura, eta egia esan ze osasungarria, ez da? Hala da. Bueno, gurean jarraitu behar dugu. Hemen olio pixka jarriet, tofu hauek pregitzeko, bale? Indeula da, bakizue, tempura beresi bat indeu, artoirin, bota dio oloedaria eta soja. Hemen piperragia bukatuta eskau gure patia iteko. Esan dugu mamila botako jola, loditasuna behar bau, baina lehen da bizi birrinduko ditut, eta nik uste bikain geldituko diela. Osea, desente ura kendu dio eta sustantzia gelditu zaigu. Hemen ere, falta zaigun bakarra da, menta pixka bota eta goxotasun hori ematia. Ordu ningotena daia bakarrikan batian jarrikoet, bestela deshidratatu ingo zaigu, eta hori ez deun nahi. Eta egin behar deuna hemen nasketa hau prestatu, bale? Jarriko zu, hemen dakau gazta krematua, esne gaina, botako zu bolea azukrekin, eta arrotzen hasiko zea. Arrotuta da honian, botako deu, pistatxuan pralinia, eta mangatxo batian sartuko deu, bale? Hemen daka mangatxua, geho eskatu, bale? Bale. Venga, hoi zure kontu, eta nizan dakua, hau sartzen hasi behar naiz. Bale, bueno, honexekin lagunduko, eta zemuz moldatzen naizen. Bale, bai joa dena barroaka. Bueno, eta zu, Magi, kontsulta fizikoa ez dakazu, ez da? Ez dakat, oaindik. Oso, nola kudeatzen dituzu zure klientek edo zure bezeruak? Ba, momentu hontan etortze ezkitenak gehienak sare sozialetatik iristen dian ere gana eta online funtzionatzen dut. Egia da... Osea, online iten dituzu egonaldiak eta dana, osea, Skype bidez edo lakon bat edo. Hori da. Vale. Eta... nola topatzen dizue, nola da zuen sare sozialak, norbait zuekin nahi badu topoin, nola bilatu behar zaituzte? Ba, sare sozialetan naiz vegan egin, normalean jendeak hor ene bat sartzen dio veganon egin esaten du, baino ez. Orduan, jende gehienan ere gana sare sozialetatik iristen da, eta bestela korreo elektronikoa erreixagoa dakat. Mai Etxeberria nutrizioa. Mai Etxeberria nutrizioa, bale. Orduan, 2 bideoietatik iristen da jendean ere gana. Gaur egun egia esan, eharra da sare sozialetan olako lekuta eta jendena iristeko oso baliagarria da, ez da? Bai, azkenen gerturatzen zaitu, igual, hori, konsulta fisiko bat eukiko bazenu, kalean ikusten duzu, rotuloa, baino bestela sare sozialetatik, ezagutza emateko modua da. Ze ona. Eta adibidez... Jazta? Bai, nik uste, listo, bai. Gaina kontu ziliziatik pasatzen bazaigu moztu ingoa, ez ne gaina, eta hori oso ondo da, guantxe. Bale, guain bai beste botoia iman. Hori da. Bueno, horrean desentxu batuko zut. Friskantzeik ez eukitzeko. Bototxo nahi eman. Bale, eta hau garbitzea. Eta hau honea. Eta hori dana mingainak inaztu. Hori da. Eta eman goizu mangatxo bat bertan sartzeko.
Vale, ingo deduna da horrela. Betu, ni trekin baina batzu dazkat. Hau, bakarri gaudenian etxian eta batzutan, bueno, gugo gozogileakola eusten deu, eta baki usatzen. Baina potontzi baten sartzen bade horrela, beraka jarri. Gozogileak ez gehan ontzako, hobeto. Eta horra erresago. Vale, eta ni ustez, betu, izan dugu giman mila honek berko zulu, baino, ez dio sartuko. Ni ustez bikain gelditu dala. Horrelaxe. Bueno, eta gero, kontsultaz gain, badakit, tailerrak eta hola ematen dituzula bai, ezta? Bai, gaina oso guztua hitzen naiz. Komunikatzean alor hori asko gustatzen zait, eta bai, hitzaldik ematen ibiltzen naiz, tailerren batera ateratzen nahi da, orduan, bueno, hortxe, bai. Zerrenek izaten dira? Azken aldian interes berezia sortu duten bilak, dia batetik lodifobiana. Bai. Eta beste bat, lekalena asko eskatzen nahi da baitare jendea. Bale, eta ze ematen zu adibidez, lekaleenan, ze kontatzen zu? Lekalena formatu praktikoan iten dut, orduan lehendabizi esplikatzen dut, lekalean komponente nutrizionalak, ze onura ditun eta bar, eta gero erakuste ditut, igual ohituta ez gauden errezetak lekalekin, ez? Bai, brownie bat, garbantzuekin. Brownie bat? Brownie bat. Ze, ona, zergatik ez dezuelako errezetak honetiko. Urrengo batian hori. Urrengo batian, bale, ze, ona. Eta, adibidez, brownie bat lekalik jendia zezate, olako gauzak erakuste izkio zuñak. Karo, zuk esplikatzio zu, bitu, ekarriat brownie bat, eta da hoina garbantzuekin, eta hasieran behiratzei zuen plan. Neska hau ez da ondo. Eta egozitez o txitxirio irina erabiltzen dezu horretako? Ez, egosi jakin. Egosi jakin, Egosi jakin, eta gero probatzeu eta jendea asko gustatzen zaio. Eta da, lekalia sartzeko beste modu bat, ez? Sinestarazi digute, badibez, lekalia janberdiala plateretik eta kutsarian, eta egia da, igual udaran. Bai, hummus baten, edo... Edo ensaladan, edo, bai. Bai, egia zan, bai. Bai, egia zan Euskalduna gola gea, eta... Oiazkua patatakin, xerra piperrakin, eta ez atera hortik, eta lentega txoixuakin. Eta eiak atea hortikan, kenaztu iten hau, ezta? Total. Hori esatezun, bueno, beti esaten dut, ezkenien etxetan beti ondia 12 errezeta, diala 12 errezeta horiek, hastia pasatzea eta benga vuelta hastea, ezta? Bai, hola xo funtzionatzen. Hola xo funtzionatzen, bai, mikatxiz la mar. Bueno, nola zoaz horrekin, hori prest dakazu, hau hemen jarriko deu, ingo asuna da, menta osto batzuk hartu, txikitu, eta botako jo albariko txiki hoiei, bale? Venga, eta nik hemen berotze zaiten hau, eta pregitzen aztegean. Bat botako eta ber nola hon ikusteko, ni uste peixka beru hartu dula, bai, oso ondo dihoaz. Venga, eta botatzen hasiko naiz, eta pregitzen. Egia esan pintxito ere goxo-goxo geldituko dira, Itxura ala dute. Itxura ala, esan inber poratuta gero baino. Poratuko deu, noski baietz. Eta nerabekin ere bai, proiektuen bat badakazuela desberdina, ezta? Kontatu pizka zertan datzan. Eskoletan ibiltzegea, ikusi deulako eta bereziki pandemiaren ondoren, nerabek behaien gorputzakin dakaten harremana okertu dala nabarmenki, ez? Ze hori, igual dago informazio asko, elikadura osasuntxoak akotxen artean inguruan, baino geroz eta elikadura saldura gehiago daude, ez? Anorexia eta bulimia dia ezagunenak, baino beste hainbat eta hainbat ere badaude. Orduan, lanketa horiek iten ibiltzegea, ni nutrizionista bezala, gero beste neska bat, irakasle bezala, pedagogian aditua dana, eta gero, proiektua superbisatu digu psikologo batek. Orduan, hor gabiltza, pixkat, elikaduraz ez dugu gehiagitze egiten, baino nundi datozten sare sozialek egiten duten mina, ez, erreferenteak, ze erreferente ditugun, horren inguruan hausnartzen dugu. Peatu, intzitxiki pixka, gutxi gotako ditut guain, separatuta, bale? Aia, mani nezain aditu atofuak iten, Bueno, eta zezan behar nizun. Eta gila da hori askotan, guain, zer daun ze ikusteun bestiak, ez da ze ikusiko iten erazalian, nola behituko jen, haber ze muskulo dakaten, ze gerri, ez hainbeste zu ondo sentitu, ez da? Eta nera bezaroa da gaina adin bat oso zaurgarria zeana, eta nahi dezuna taldearen onarpena, orduan diferente izatea, farazo bat da askotan. Eta, hor lanketa egiten dugu, autoestimaren inguruan, hori erreferenteak Disneytik hasita, ez? Disneyk ze referente eman dizkigun, gaur egun ikustetian sare sozialak, erreferente influencerrak dituztela gunean, ez? Betiko diskursa da, 24 ordu ditugu denok, baina batzukin behar dugu lan, ez dakitzen bat ordutan, eta beste batzuk behain lana da grabatzea bere entrenamendu pertsonala. Claro, ezin dezu jende horrekin kompetitu. Ezin dezu konparatu, ez da? Bai. Eta orduan gazte hoiei zezate jozu, gazte hoiei, azken... Ezke, nik ikusten dere bai daudela, betu ikustitut, guk netxia espin da bakizu, surfakin, olatuakin, da besteekin, da jendia petxitu ateatzen, da bestia, eta zu esatezu bai gehiago ze jaten nahi dian, da zeite guen, baskotan igual ez da hain osasungarria, ez da? Ez, eta, aparte gazteetan dauden elikadura ohiturak, diala, en fin, ez? Baina hori nik uste etxeti datorrela. Hor ezin dugu gaztea kriminalizatu, ze eske 14 urteko pertsona batek ez du iten behar nahi duna.
Eta Maili, liburu bat argitaratu zen duen, hau guztia dana bertan topatuko dugu, ose topatuko dugu liburu Ez batan? dauka inungo zer ikusirik honekin, ez. Orduan beste bat inbiarko zu. Aizu, ojo, Ojo, Euskeraz ez dakit gauza hundirik ote dagon, así que igual. Igual, urratzari batekin eman behar hitz dezu, ezta? Ondo. Bueno, eta zer topatuko dugu nintzen duen liburuan orduan? Novela bada. Novela bada, epistolarra. Vale. Eta bakizun zer da, nik liburu idatzera gero deskubritu kontatu. zertzan, eta da gutunez osatutako novela bat. Vale. Hola deitzen mentzaio, hori ikasi numero momentuan, da, bai idatzi nun, beti idatzi izan dut asko, nire bi pasioak beti izan dira sukaldea eta idaztea. Vale. Orduan, beti idatzi izan dut asko, eta idatzi nun, eta esan honekin zerbait inbardet, eta, argitaratzen zidaten. Ze ona. Bueno, hemen txebagoaz, platera eratzea goaz. A ber, inbiar deuna da. Baten, esan deuna, oinarrian jarriko jau, indeu, piperran pate hau, vale? Goiara pare bat botako izki jo, gutxienez. Bat, bi, eta tristez gaibiliko, ez da? Tristez gaibiliko. Vale, hau, hirugarrena. Bertan, esan deun botako deula, intxaura. Zun betu, nahi bazu, hau, zun bat montatzen jungo zea, eta nik bestean montatzen jungo. Eta horrin behar desuna da, aspin, goiaraka bat bota, prestatu deun marmeladana, eta gero gainetikan zulotxo bat ingo jozu, eta gainetikan botako dio hori, bale? Bai, sekulain. Ez, venga, baga horringo zu. Hemen ningo deuna da, esan deun intxaurra, puixketetan botako deula, raiatuta botako jot horrela pixkat, bale? Eta hemendik aurrera, ze proiektu, zer dakazu esku artean ikustea eta zuk geldikan egotean horietako etzeala, Ez, momentu ondan naiz master bat bukatzen ugalkortasunan inguruan, eta nahiko nuke espezializatu, haurdunaldia bilatzen nahi dian emakumeetan, eta berain bikotetan, eta horren fokatu nire indarrak. Ze ona, eta ze baliagarria ez da? Bai, eta geroz eta beharra hundiagoa dago, nik uste, orduan, badakat nitxoa. Ona. Bueno, baku hemen neongo gehan ez unien zoze berri jaitez unien, honeak ekarritak guri erakutsi. Eta elikadurakin zehoze batera dijoare bai? Bai, azkenian, nik nire alorretik ez, ugalkortasunian faktore askok eragiteute, eta elikadurak ere bai. Orduan, nire aletxoa ez mundua konponduko eta ez jolastu nahi ez dara jainkoa izatea esaten bezala ez. Baina, lagundu baldin badezaket, nire aletxoa. Ze ondo. Bueno, orduan, jendia esan, topatu nahi bai zatituzte, nola zan? Sare sozialetan? Abildua bega honegin. Bildua bega honegin. Eta zure korreua nola zan? Mai Etxeberria nutrizioa, abildua@gmail.com. Zeo ze berba bakizue, zuen kabuz hasi berren, profesional batei deitu, eta asko sobeto jungo zaizuetana, seguru. Eta esan dakua, elikadura eta zure osasuna ez da ikustean... Ez da begitan, ez da? Ez, jendian begitan baizik eta zure barruan dago. Zure barruan dago. Kasoin gorputzai eta kasoin amona jatezu nahi. Bai, eta goziara kasuenean, jan. Jan, bildurri gabe, hoi bai, ez gauzak txerrikeri gutxi jan. Jan berdurak, lekaleak. Hori da. Dakiuna, egite esan dakiuna, eta kasuin horrei, ez da? Zulo txikitxa marrain diotoni eta ez dakit banik zeate da. Horrela xe, utziko dugu, betu mentatxo bajarriko jo borrerdin, eta horrela xe, tak, dotore. Betu, indeun, marmelada eharra, gio pistatxokin, eta hemen tofutxuak, pate ehar batekin, indeuna, piperrana. Beste gabe, hau jasoko deu, gaur egun badator, eta hoi jaten gelituko gara. Mi esker Maili, gukin izateatik, eta jarraitu jendia erakusten. Saiatuko gara. Agur laguna.